laguntxo asko indituzuen ludotekan. Bai. Bai. Eragin hori ez, ba, danak maila berdinien ikusteko hori, eh? Elkertzen zerate, adin desberdinetako jendia, neska, mutil, bat jatorri batekua bestia bestekua. Mari, ze moduz gaztetxokuan? Ona! Ze balorek erakosten duzkozu, eh? Zuen berdinak eta desberdinak errespetatzen. Eta zailtasun handiena dakabenak. Ebegiraliak etxen dute, eta hori apuz humiri ematen die. Anistasuna askoz be, ba, barrura usartuta daukotzu edo onartu haua. Ez dakiz hizkuntza bat, eta puntatza arabiar bat, ba, igual erakutsite izu hola eta esate. Diat euskaldunak dien egin, ba, zabaldu daue euskera euron inguruan, eta gero, ba, beste gauza bat jaso Europea bai. Zuk uste etorkizun batean baitare gaztezuloa etorriko zara berriz?